Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Gasteizko Mercedesen ekoizpena eten dago beste egun batez grebaen ondorioz. Hain zen ere, 8. eguna da ELA, LAB eta SK sindikatuek deitutako grebak Gasteizko Mercedes den lantegiren ekoizpena geldiarazi dutela. Eta gehiengo sindikalak, UGT, Comisiones Obreras, Ekintza eta APIN, zuzendaritzarekin lortutako akordioa gorabera eta Emilio Tito zuzendaritzak egoindako ohartarazpenari erantzun gor. Izan ere, lantegiko buruak abizua eman zuen, langileek hitzarmena berritzeri ezezkoa eman badiote, akaberan atarian egongo dira. Sindikatu deitzaileek jakinarazi dutenez, jarraipen zabala izaten ari da lan ustea, eta tailerrako beharginen gehiengoak babestu dueta. Bihar ere grebara deitu dute 3 sindikatu abertzaleek eta nabarmendu dute, mahai gainean dutela datorren asterako mobilizazio gehiago deitzea. Arratsaldeon guztioi, jarraipen masibo horrek zalantzan jartzen du datorren asterenean langileek aurre akordioari oniritzia ematea. Bozketa dago deituta hilaren 18 Mercedeseko beharginek itunaren edukiez iritzia eman dezan. Horrera heldoan grebaren deitzaileek salatu dute gardentasun falta sumatu dutela prozesuan. Oraindik ez bat dakite zenbat mahai egongo diren edo zein errolda erabiliko duten. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzak lehendakariaren eta Arantzia Tapia Sailburuaren ahotan zoriontzeko moduko akordioa gisa jo zuen. Gaur ordea, Mikel Díaz de Alda, Mercedes lantegiko batzordeko labeko ordezkaria, izan dugu gonbidatu nagusi gisa eta halaxe mintzatu da uneko egoeraz. Mintzatu txandan, iaia ez da inor lanera sartu, behin-behineko batzuk normala denez eta zerbitzu minimoa direnak, eta ekoizpena geldirik, hasi posik. Horrek gure ustez, hilatzen du jendeak ez dagoela ados, gehiengorrek eta enpresak sinatutako aurre akordio horrekin, beste gauza batzuen artean, soldatak ez dilako lotuta joango KPI-ari, eta gero modelo V delakoa diskriminatzailea delako, orduan jendeak argi dauka, hori ez duela nahi urren urteetarako, eta horregatik izan du, gure zeraren alde atrego gara kanpora, eta kalean jarretuko dugu. Bada lan gatazkez Alkonzako 25 kaleratzeak baliozatu ditu epaitegiak. Apirilean kreatuak izan ziren langileak, bada enpresako langile batzordeak erabakia auzitegira eraman zuen. Horrez gain, otsailaren 28an grebara deitu zuten ELA, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek. Euskal sindikatuek soilik eutsi diote grebari. Edonola ere 25 kaleratzeak baliozkatuz epaiak arrazoia eman dio zuzendaritzari. Sententzia irten daia, eta, pentsatzen genuen bezala, epaiketa galdu dugu. Orduan, justiziak eman dio baiezkoa enpresari, orduan 25 pertsonak kaleratuak izango dira, jarraituko dute. Gu, batuko gara langilekin, datorren astean nahi dugu batu langilekin, borroka jarraitzeko ia zer pausoak nahi dute eman langileak. Así que hori da. Gaizatuta berriz, lerroburekin jarraiki Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak aintzat hartu du bosek. Jarri zuen helegite bat eta Espainiako Armadak Donostiako Loyola auzoan daukan kartela eraikitako hiri ondarea babesteko plan berezian sartzeko agindu du. Horrek galarazi egingo luke karteleko eraikinak eraistea. Donostiako udalaren asmoa zen kuartela udalaren esku geratzea, hor
1.600 eta 2.000 etxebizitza artean eraikitzea. Donostiako udalarentzat kolpea da erabakia. Izan ere, Loiolan egin asmo zuen hirigintza proiektua gauzatzea galerazten du. Udalaren esateetan, haien asmoa zen bizileku premiei erantzutea, eremu berri bat prestatuz etxebizitzekin, ekipamentoarekin eta espazio publikorekin. Eneko Goi alkateak gaur eman ditu zetasun gehiago. Gustatuko ditzaidake bereziki bi mezu adieraztea, bat zuhurtzia, eta nik uste dut horredako epai baten aurrean gaudenean zuhurtziaz jokatu behar dela, oraindik aztertu beharreko gaiak daudedako, baina baita ere irmotasunez helburuei dagokionez. Hiri honek helburu bat dauka, oso garbi, eta da bere termino municipalean dagoen lursail bat behar duen erabilera batetara zuzentzea, eta hortan ez dugu etxiko. Bestatetik, Zubitako erraustegia errek bat kutsatzen ari dela salatu du erraustegien aurkako mugimenduak. Erraustegien aurkako mugimenduak egin du hartarazpena eta sare sozialetan jarri dituzten irudiek berresten dute. Konexioa egin dugu eguerdian Fernando Iturralde mugimenduko kiderekin egoeraren berri eman diezaiagu. Ez dugu erantzunik, GHK bakarrik esan du, beria ez dela, guk ikusten duguna da bere azpitik ateatzen da noditik datorrela, zikinkeri guzti hau. Arkaitzerreka berez, ura naturalki bildu behar du, eta momentu honetan ateatzen den ur guztia erraustegiaren azpitik ateatzen da, ez dakit, neko harrigarria da hori. Eta hola koloriontako ateatzen da. Gure ustez ja 3. aldia izango litzake, hau konfirmatuko balitzago erraustegiarena dela, guri etzako handidatuar, baina, konfirmazioa falta. Erraustegiari buruz beti esan dugu, erraustegia etzela egin behar, eta are gutxiago egintzan moduan, zergatik azkenean korrik eta presaka egindako goza bat, 3. batzu hiri emana, eta gaizki kudeak eta baita ere txarra ikusten da. Esan, gure jarraituko degula, gure errekak eta gure mendiak eta zaintzen. Gizarte arloko beste kontu batzui helduta berriz, desgaitasun bat duten Arabako pertsonen elkarteak, eginaren eginek hezur muineko lesioak prebenitzeko kanpaina jarri du abian gasteiztar guztiei zuzenduta, baina bereziki gaztei bideratuta. Kaltetuek 16 eta 35 urte artean izaten baitituzte. Igor Navarro Brea elkarteko juntakideak elkartean prebentzioa eta osasuna lantzen dituztela azaldu digu, eta kontuan izan beharreko faktoreak baita ere. Gure elkarteen zeregin bat da prebentzioa. Prebentzioa eta osasuna lantzea. Piztinetan, hondartzan, ibaietan, lakuetan, importantea da jakitea nola dagoen, zenbatura dagoen, eta nola dagoen fondoa. Pentsatu behar da pixkat gauza batzuk egin baino lehen aber zer merezi duen. Foto hori edo zure bizitza komplikatzea. Nafarroara salto, Amaiurko gazteluaren setioaren 5. mendeurrena dela eta ekitaldi instituzionalak izango dira Iruñean asteburu honetan. Juantxo Agirre Mauleonekin egin dugu gaur konexioa, Amaiur gaztelu elkarteko kidea eta ez hori bakarrik, Arantzadiko Sondaritxoko kide eta bozeramailea izana da, eta Amaiurren induzketa lanetan aiutakoa. 5 mende pasa badirarre Amaiurgo gazteluaren bueltakoek duten gaurkotasunaz aritu da Agirre. Adi. Inoiz baino informazio gehiago daukagu eta inoiz baino ekimen gehiago daude Amaiurren inguruan, memoriaren inguruan. Ez bakarrik iraganari begira, baizik eta kultura sortzen alor guztietan, bai literatura, bai artean eta bai ikuskizu musikalek. Amaiurko gaztelua erori zanean, ja hortik aurrera jatorrizko erregeak jazian bueltatu Nafarrora, eta Nafarroa garaia, ja ez zuen izan geroztik ez da ejerzito propio bat, ez da kanpoko embajada. Azken batean ja Nafarroako erresuma sartu zen Europako nazioarteko politikan, bai Frantzia eta bai Espainiako erresumen azpian, eta horregaitik da mugarri historiko bat. Eta Nafarroatik mugitu gabe lerreburuekin bukatzeko nola San Ferminei erreparatu behar diogu. Azkar baina batez ere garbi, oso garbi. Horrela zeharkatu dituzte San Domingoko Ukiritatik 6 plazarainoko kaleak Miura ganadutegiko 6 mitikoek.
2 minutu eta 16 segundu iraun dute entzierroak, aurten bizkorrenetan bigarrena izan da. Gurutze Gorrien arabera 6 lagun zauritu dira, horietako bat adarkadaz eta beste 5 korrikalaldian egin zaizkien kontusioen eta ubelduren ondorioz, ospitalera eraman behar izan dituzte. Alabestako azken entzierroa izan da gaurkoa, izan ere Iruña prest da Sanferminei merezi duten moduan agur esateko. Sanferminen zortziurrenak erraldoi eta buruhandien konpartzaren agurrak eta gaizto honi ekitaldiak amaiera emango diote gaur ostegunarekin 2022ko Sanferminei. Uztailaren 14, baina berezia izan ohi da irundarrentzat eta aurten ere egitarau zabala prest dago festei hurrengo arte esateko. Bada eguneko lerruburuak horrela eguneko argazkien lan gatazken berri eman eta gero ekonomiarloko gaiekin jarraituko dugu orain. Izan ere, bigarrenez, kontsumo prezio indizea 2 zifrera iristeko atarian geratu da Hego Euskal Herrian. Martzoan 9,9,0 heldu zen eta ekainean berriz 9,9,7. 10% muga ez da iritzi, baina azken 3 hamarkadetako inflazio handiena dago egun. Eta arazo handia da, batez ere maila ekonomiko apala duten herritarrentzat. Lanitunen eguneratzean ere arazo iturri da prezioen alako garestitzea eta horrek azaltzen du azken hilabetetan lan gatazkak handitu izana. Patronalek argudiatu ohi dute soldata igoera handiek enpresak arriskuan jartzen dituztela eta sindikatuentzat berriz lehentasuna da langileen erose ahalmena defendatzea. Era berean, ekaineko datuak erakusten du beste sektoretara edatzen ari dela energiak eragindako inflazioa. Enpresak beren produktua eta zerbitzuen prestara eramaten ari dira garraio eta ekoizpen kostuen igoera eta hori elikagaietan ikusten da argien. Espainiako Estatistika Institutuak dioenez azken urtean 12% igo da haien prezioa. Bada elikagaiak aipatuta Turkiaren arabera akordio bat lortu da Ukrainako zereala merkaturatzeko. Ukrainako eta Rusiako ordezkaritzak Istanbulen batzartu dira bart. Nazio Batuen erakundearen begirale talde batekin batera, gerren ondorioz Ukrainako portuetan bidotako zerealak merkaturatu ahal izateko baldintzez hitz egiteko. Bilera bukatu ondoren Turkiako defentsa ministro Hulusi Akarrek nabarmendu duenez, alde biek akordio bat lortu dute koordinazio zentro bat sortu eta itsaso beltzean zerealak garraiatzeko bide segurtasuna bermatzeko. Oharrean zehaztu du adostu dutela portuetan kontrol bateratuak egitea. Turkiaren esanetan alde guztiak datorren astean dira berriro biltzekoak eta orduan zietuko dute ituna. Errusiak eta Ukrainiak ez dute adierazpenik egin. Munduko elikagai krisia arintze aldera ezinbestekoa da Ukrainako zeraren krisia konponbidean jartzea. Begiraleek adierazi izan dute negustatako oztopo nagusitako bat izan direla atzera Ukrainera bidean diren itsasontzei egin beharreko kontrolak. Iturri horiek diotenez Errusiak ontzi horiek ikuskatu nahi ditu. Ukrainak armak ez daramatzala baieztatzeko. Moskuk esan izan du ulergarria dela baldintza hori ezartzea. Ukrainak ere baldintzak jarraitu batetik Moskuk kontrolpean ez dituen portuetan, Odesekoan esaterako segurtasun ziurtatu izateko eta bestetik Kremlinetik konpromiso hartzea ez diela hori eta ontziei eraso egingo diela. Bestaldetik, Espainiako Auzitegi Nazionalak Espainiako Iberdrola Generation eta are 4 zuzendarien aurkako epaiketa abiatuko du. Argindarraren prezioa igo araztea eta kontsumitzaileei kalte egitea leporatuta. Ismael Moreno, instrukzio epailaren arabera, Iberdrolak Dueroko, Sileko eta Tajoko zentral hidroelektrikoetatik jasotako energiaren prezioa goititu zuen arrazoi legitimorik gabe. 2013ko azaroan eta abenduan artean, Morenok uste du merkatuari eta kontsumitzaileei dagokien delitu bat egin duela. Horiek ala auzitegiak 192,3 milioi euroko barne bermea eskatu dio Iberdrolaren fileari eta beste 107 milioi eta erdiko zuzendaritzako kargudun bakoitzari. Akusazio txostenean ustelkeriaren aurkako fiskaltzak 2 urteko espezialdia eskatu du kargudun bakoitzarentzat. Halaber 107,3 milioien kalte ordainak galde egin ditu eta 94,9 milioikoa izuna filearentzat.
Eta energia aipatuta, Frantziara salto, Electrique de France konpainiak bursako kotizazioa etendu aldi baterako. Frantziako Finantzia Ministerioak jakinarazi duenez, estatuak energia enpresari erabat publiko bilakatzeko nahia erakutsi zuen joan dena astea. Estatu prozedura hartzen ari da eta beranduenez uztailaren 19an argituko dio nola nazionatuko duen energia konpainia. Gaur egun estatuak konpainiaren kapitalaren 84% du bere esku. Nazionalizazioaren helburua elektrizitate produkzioa bermatzea da eta nuklearren aldeko apustu egitea epe luzera burujabetza energetikoa lortzeko. 2085 eta 2050 artean 6 errektore nuklear eraiki nahi du Frantziak. 52.000 milioi euroko inbertuko lituzke gutxienez. Gai zaduta berriz, diputatuen kongresuko lan batzordeak amiantoaren biktimei kalte ordaina emateko funtsa sortzea aho batez onartu du. Orain lege proposamena senatura zuzenean pasatuko da, bertan behin betiko onartzeko. Azken zanpar sartu da beraz, amiantoaren biktimein funtzerako legea 25 milioi euroko konpentsazio funtsa sortzea ahalbituko du. Eta urtero, hornituko da osatuko aurre kontuen bitartez. Jesus Uzkudun Euskadiko amiantoaren biktimen elkarteko bozeramailea izan da Bart gurean. Entzun. Pozgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina irutzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzuk gutxinez denak izatea. Ez daile izan diskriminazioik enpresa dutenak o ez dutenan artean eta baita ere etxean kutsatu dianak erropa garbitzen horrelako biktimak. Bada politikarra jauzi Espainiako Kongresua aipatu dugula Madrila begira jarriko gara orain. Oroimen demokratikoaren legea onartuko du gaur Espainiako Kongresuak. Hala izango da behintzat, azken orduan inork espero ez duen aldaketarik ez bada. José Luis Rodríguez Zapatero, Espainiako gobernuko presidente zela, 2007an onartu zuen legeak zeuzkan utzuneak betetzea eta asmorrekin egindako legea da gaur Espainiako Kongresuan onartuko dena. Horren bestez, ez ustekorik ezean, memoria lege berria onartuko du gaur Espainiako Kongresuak. Lege testuaren prozesuak mai gainean jarri du errepresio gune izandako tokietan oroimena lantzeari buruzko eztabaida. Bartzelonako udalak zetarako bere eskumenak baliatzen ditu plakak jartzeko. Atzoko egunean berriz, Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezek adierazi zuen hilabetea amaitu aurretik prest izango duela informazio klasifikatuen lege aurre proiektua. Ura izango da gobernuaren proposamena 1978ko sekretu ofizialen legea ordezkatzeko. Sánchezen arabera egungo betebeharra egokituko da legea eta nazioarteko estandarretara egokituko da demokrazia garatuenetan parte hartzeko. Espainiaren egoerari buruz eztabaidan egin ditu adierazpenak Sánchezek gaur artean iraunduen bilkurak asteartean hasita eta utzi ditu bestelako albisterik. Hain zen ere, EAJko eledun Aitor Estebanek harremanak zaintzeko eskatu dio Espainiako gobernuko presidenteari eta ez uzkurtzeko eskuinaren aurrean jeltzaleek txarretzi dio azken neurriek gobernu autonomikoen erabakiak mugatzen dituztela eta gogoratu dio Gernikako estatutuan jasotako eskumen ugari eskualdatu gabe daudela oraindik. Hay otras cosas que no se cumplen. Me voy a referir únicamente a aquellas firmadas por usted mismo en el acuerdo de investidura. Para empezar, se comprometió usted a hacer el traspaso a la Comunidad Autónoma Vasca de las competencias estatutarias pendientes. Fijó a posteriori usted mismo el calendario unilateralmente, que aceptamos. Y luego ha incumplido reiteradamente de manera que ya hemos rebasado todas las fechas fijadas. Han pasado 2 años desde su compromiso y seguimos exactamente igual. Y esto es inaceptable, señor presidente, por muchas excusas que se buscan.
Ordea, legealdia amaitzeko urte bate falta den honetan zein bide hartuko duen ondo pentsatzeko eskatu dio Mertxe Aizpurua Atzerriko bozeramaileak Espainiako presidenteari. Espainiako egoerari buruzko eztabaidan. Era berean, EH Bilduk 2018ko erregimenaren hipoteka gainetik kentzeko gonbitapena egin dio Espainiako gobernuari. Gatazka nazionalean konponbidean aurreapenak eginda. Hala Sánchezi ohartarazi dio bide gurutzean dagoela. Régimen del 78. Y sí, nosotras queremos levantar esa hipoteca sobre el pueblo vasco y el resto de pueblos del Estado. La pregunta es, ¿por qué la mayoría de ustedes no lo quieren hacer? Ordea, aipatu dugu lerroburuetan ere, Donostiako alkate Eneko Goiaren iritziz, Loiolako kuarteleko jarduerari eusteak ez du inolako zentzurik, eta litekena da Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren ebazpenari helegitea jartzea. Gustatuko ditzaidake bereziki bi mezu adieraztea. Bat, zuhurtzia, eta nik uste dut horredako epai baten aurrean gaudenean zuhurtziaz jokatu behar dela, oraindik aztertu beharreko gaiak daudedako, baina baita ere irmotasunez helburuei dagokionez. Hiri honek helburu bat dauka, oso garbi, eta da bere termino municipalean dagoen lursail bat behar duen erabilera batetara zuzentzea, eta hortan ez dugu etxiko. Hiriak gune hau behar du erabilera batetarako, ez kuartelak izateko. Hori oso garbi dago. Orduan, babesa ondo dago eta patrimonioa babestea ondo dago, baina izan behar du erabilerarekin bateragarria. Ez erabilerak saiesten dituen moduan. Hori nahi da, oso argi eta garbi ikusten da, guzti hau aurrera eraman duenak hori nahi du. Nahi duena da ejertzitua egotea, kuartelak izaten jarraitzea, betirako, ez? Baina ondarearen babesak ezin du hori derrigortu. Hiriak beste behar batzuk dituenean eta beste erabilera batzuk behar dituenean. Zerbitzu juridikoekin izan ditugun lehen hartu emanetan oso argi ikusi dugu bideetako bat noski edegitea tarteratzea dela epai honen aurka. Eta horretan ere buru bedarri jarriko bera udaldezela. Eta orain Sarmientara goaz ziztu bizian. Aipatu beharra dago, Iruñean ez dela egunotan jai giroa bakarrik izan. Festak hasi direnetik 22 eraso salatu dituzte gutxienez. Andreen aurkako eraso horiek gaitzesteko elkarretaratzea egin zuten astearte arratsalean. Jendetza bildu zen bertan, testuinguru horretan 11 lankideak kalera irten dira herritarren ahotsa jasotera. Hona hemen jaso duguna. San Ferminek badute beralde iluna ere, aste honetan hainbat eraso sexista salatu dituzte hain justu, aste hasieran larun batean izandako sexu erasoa salatu zuten, jendetza bildu zen bertan, eta hori ala, eraso horien aurka hemen atzan ikusi dezakezuen kabina jarri dute, eraso horiek jarraituz eta informazioa eguneratuz, egunero, eta herritarrei informazioa helaraziz. Egia esan da, pena bada, eta holan ezin dela ibili, baina hau mejor egiten dau, zer. Hasi bida txikitatik ikasten, gauza horreik ez gertatzeko. Behin da berriro komentatzen da zer dagon, eta behin da berriro errepikatu egiten da gertatzen dana, eta nik ez dakit kontrol gehiago jarri beharko den, edo nik ez dakit zer, baino da urtero errepikatzen den zerbait. Eta malez festa guztitan gertatzen da. Gu alabak ditugu eta hori. Gaizki. Es una lacra que en fiestas como esta, que se junta mucha gente, pues hay gente que se dedica a esas cosas y bueno, pues hay que erradicarlo en la sociedad y se erradicará las fiestas. Informazio gehiago eta neurri zorrotzago kontzientziatu. Eta neurri zorrotzagoa jarri beharko dira horretarako. Zaila da. Gure alabentzat eta sementzat ere gogorra da. Gaur egun nola ateatzea beldurrakin. Iruditzen zait izugarria, pasatzen da ideana, baina toki guztietan, hemen da toki guztietan. Ezin dut nik ulertu hori. Zer respeto gutxi dagon. Nahikoa dala, ja. Bale. Holakoik ez. Ez, festetan ez inoiz. Festak ongi pasatzeko diela.
Iruñeko kaleetan Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiarekin egin dugu topo, eta hark ere irmo gaitzetxe ditu eraso sexistak. Larra izango zala, bat egon da, ez da? Albiste oso latza, oso txarra, eta uste hau denon gauzia dela, ez da bakarrikan emakumeen gauza bat, baizik eta gizonezkoak be, hor implikatu egin behar garela, eta horren aurka peto-peto jo egin behar degula. Implikazioa beharrezkoa da, geroz eta gehiago, latzorrekin amaitzeko. Albistegiari agur esateko ordua da eta gaur ere Sanferminen amaiera izango da. Gaur izango da azken eguna eta eguerdian jendetza bilduko da berriro Iruñeko udaletxe plazan. Denek batera gaixoanik kanta dezaten eta jaiei amaiera eman diezaieten. Batzuek eskertuko dute atzeden falta sumatzen hasi direlako, baina orokorrean pena sartuko dute festa handiaren amaiera. Eta besterik ez guraldetik horrekin utziko zaituztegu. Gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran amaika.eus atarian. Onda izan. Bederatzi egunen ostean heldu da Sanferminen amaiera, aste osoan zehar jendetza bildu da milaka pertsona gerturatu dira ona Iruñara eta bertan hainbat entzierro, musika, kontzertu eta egitarau zabalarekin itxiko diote gaurkoan ere Sanferminen jai handiari. Bertan Euskal Herriko milaka herritar izan ditugu. Arrasatetik gatoz. Donostikoak? Urnietakoak. Betelutik, helduga. Donamatite, erritik, Ni lehenengo aldia etortzen daizela. Nire bai, nire aurreko aldia etortzen azela. Bai, gaur jeki gara goizeko 5 eta etorri gara entzierroa ikustera. Duela 2 urte etorri ginen honea eta lehenengo aldia izan zen guretzat. Gero COVID dela eta egon zen parentesi bat eta orain bigarren aldia. Goizien torri gara, goizien eta pizko gozaldu dugu eta orain bueltat ematen. Ara, sí, da gaur. Así ez. Torri gara gero berriz, buelta. Astelenean, espero baino euskara gehiago entzun nuen eta hori ere postekoa da. Horrek esan nahi du, berri txarrak baldin bat atoz ere, gobernutik, oaintze bertan dekretua merezimenduen dekreta argitaratu duelako, ikusten da badagoela herri gogoa. Euskal Libriburuetako lehen festa honetan Euskaldunak bakarrik ez mundu osotik milaka eta milaka herritar etorri dira. Kaixo Pamplona, Osondo. Sí, soy de Japón. De Segovia y de Madrid. Valencia. California. Estoy desde el domingo. Todo me gusta mucho y todo perfecto. Son fiestas populares de calle que son las buenas. Very fun. We all ran. Scary. Huge. Fast. Scary. Batzuk eguna pasatzera joan dira Iruñera. Gure eguna gau pasauko guamen da etxea. Egun pasa bakarrikan. Egun pasa, 8 daukagu autobusa eta etxea. Baina gau pasero morduzka ere topatu ditugu. De lujo, ya me he cagado. Jendia oso animoso dago. De lujo, hemos dormido entre 0 y 10 minutos. San Fermín, los espíritus de San Fermín es siempre igual. No ha cambiado nada. Sanferminen amaiera heltzear da gaur gaueko 12etan udaletxeko plaza honetan jendetza bilduko da milaka pertsona. Bilduko dira Txupinazotik astebetera eta Iruñako jai handiari amaiera emango zaio gaixoani denen artean abestuz. Mucho triste, siempre. 28 años. Pasa mucho veloce la fiesta. Gaur, a ver, ondo pasatze deun eta berriro urrun urteako. Después de 9 días ya con ganas, sí.